a su altura. Escurriar en volea. Horma bikoa jokinek, asko ibili da pilota hori. Horren txokoan luze. Erra. Eraman. Jaso hori ere. Amezketarrak. Txokoan luze. Ireki. Ezkurdiak ormabiko ikarakarria jodu jokin. Antxoa. Beste bat. Horreztu behartu. Ormabikoa Josebak. Ezainona hori. Txokora. Aze tantoa egin duen. Moztu. Jaso Joseba. Gantxoa. Aze bolea kabai edu. Horrez, baina ondo ikusten dek. Gainean. Gantxoa. Bolea indartsua oso eraman ordea jokine. Bikain. Zirrizta. Eta hori jasotzerik. Jaso beharrekoa zen. Eraman. Jokine gorma bikoa. Eta bi egunetan bi aldiz irabazi dio Aimarrek urrutiko etxeari. Ostiralako gauean, Zumaian, Aitzuri pilotalekuan jokatu zuten Aimarrek eta Albitsuk urrutiko etxea. Eta larun beren aurka, 22 eta 15 irabazi zuten Aimarrek eta Jon Anderrek. Hori kanpoan izan da. Eraman. Arbizuara. Zoragarria. Altunak txokora indartsu. Ikaragarria. Hor gurutzatu egin zaio, baina berak erakutsi dio. Ya eta tira frontoietan edo beste kirolen batean alakorik ikusi ote dugun. Eta nik horrela dauden ez dakitela eta lauankan ere aurrera egin ezin eta alakoak ikusi izan ditugu pilotan neuri etzaidak edo bitu josa. Ez nahi, enago atzen behintzat. Erkiregitakoa ezkurdiarena altxatzekoa zuen. Maten dio parte hori ez? Bueno, Patxi Kurene bertako pilotalkarteko kirol zuzendaria da. Patxi urte mordoa lanean hemen pilotaren alde lehenen gurtena urten ere bai, hortan ere urratxak aurrera eman nahi dituzue. Bai, bueno, gurekin, gurene... Gurekin lan asko egiten ari den gizona. Eta ero horrelako jei aldia kantolatzen ere bai, urtero. Eta ezkurdiaren erreak zaerak bereziki ikaragarriak izan dira. Atera du ezkurdiak. Sake pozoitsua ongi eutsi dio jokinen. Bolea gaiztoa eta tanto, 8-11. Zalantzari gabe. Sakea da. Bila doa orain, dotore. Jokin. Txokora, eraman ezkurdiak. Hau. Dureko pelota hori osatzea erabakirik. Motzen zebikik, pelota hor bote zalako frontizitia eta behar bezala. Ezkurdia, tanto horra doa, bildu, jaso jokinek. Ireki, kanpora! Etzen erraza. Ba, etzeniko gizpait. Arrura joan da.
duzu. Erdi erdian utzi du Ormadikoa Ezkurdiak, ez behar bezala zabaleratua. Gero gainean luze luze Jokin ireki txapa gainean eta tantoa gorri. Suerte puska batekin. Eraman. Ikaragarria. Duen altuna Ezkurdia baino. Baliteke, baliteke, behantzat. Earki atera du. Ormabikoa boleaz. Jaso eta txokoan deja da. Ongi horrere. Ezkurdia gantxoa barruan da. Bildu Jokinek. Airez ezin. Bazin denboa baino. Airez jokatze bieta bakik. Erabaki txarrake hartu itetxuk. Hemen gaina usten dek aurreak gaindik pausok eta geho oso beran. Gero. Emantzio. Bizi, haxe, haxe, zarta da eman dion. Emantzio, emantzio. Gero, ez du behar bezala ireki, baina tanto alere. Ezkerra horma, jota, zabaldetik jotzera behartu du. Luze, luze orain, bolea altunak, zirrizta Josebak, eran bai Jokinek. Kanpora joan zaio, hor Jokin. Jaso Ezkurdiak. Altunaren antxoa azkarra eta ona. Amazan. Azpi, azpiti, gaizto, eran bai Josebak. Ongi. Ezkurriak txoko handeza da zora garria. Eta bueno, azkenean lezinak respetado eskero kontinuidadea be iziten da, entrenetako be askoz be gustora bidaten zara, eta bueno, jokoakin nahuela uste dut, eta posena. Sake gurutzatua, azkarra, ongi eutxi Josebak. Oso gero dertudik, eta zirak matu Jokinek. Gainean. Ireki Josebak, eraman Jokinek, aukera Josebak. Aze deja da egin duen eraman ordea Jokinek. Luze jokatu eta tanto. Borra izan dugu, eh? Oso. Entzat asko hili behar izan dulako. Gaiztoa. Arki da. Hola, altxa ordea. Alture manez. Bikain. Zura urrea, pelotortan, Ezkurdia. Gero, txikitze. Jokin. Gaiztoa, altxa ordea Ezkurdiak. Gainean, ezkerra irea txokora, zora garria. Bikain. Hogeita. Beheratzi tantutik bat egitea nahikoa. Lehen bizikoa aprobetsatzen saiatuko da. Bolea, gaiztoa. Eraman Josebak. Beste bolea bat, hori ez du bihurritu. Txokotik zabalera, oso jokaldi zaila. Kampora joan zaio. Jokin altuna izango da. Leguerdiko finala itzolaren aurka.